Bai, posi gauz. Ona, ez da? Bai, posi gauz, Galdakaoko talde desberdinak, txikien artean, gaztetxoen artean, nagusien artean, oso ondo, jendea arrakasta nahiko txoi izan dugu, eta posi gauz, bai. Gainera gero jendea be animatu da hemen, ez da? Plazan eta ikustera, eta posi, valorazio ona. Bai. Otsailaren 21ean kantaren aurkezpena egingo da Torrezabalen, Barikue, arrastien ordue ez dago guzti zehaztuta, baina ostiralean arrastien izango da. Gero igandean 23ean kanpora martxo. 23ean prestatu dugu Ganguren mendi taldearekin, Adiskide pelota elkartearekin eta Andramari elkartearekin prestatu dugu kanpora martxo. Kanpora martxo menditik ibilbide bat, ibilbide desberdinak egingo direz umeak eta nagusiak, eta gero bukaera ikastolan izango da, Eroskidegi ikastolan, eta antxe gauza desberdinak egingo direz, musika eta umentzako eta baskari bat, eta egun pasa de bai, goiz pasa. Así que animatu da etorri.